Kaixo, Mertxe. Ongi etorri, Mertxe. Arratsaldeon. Bueno, Mertxe, gaur zer, irripar berezi batekin, zatoz agian? Irripar berezi batekin eta unkituta eta oso pozik etorri nahi zuen gara. Zuretzat zer da korrika, Mertxe? Jo, niretzat korrika gauza asko dira, baina hola berba biero aukeratu beharko banituzke, aukeratuko nuke alde batetik emozioa eta bestetik elkarlana. Asko hitz egiten da Euskal Herrian elkarlanari buruz eta nik esango nuke korrika dela horren adierazle erakusle nagusiena. Korrika ez bale egongo elkarlanik, ezin izango nuke gu bakarrik aurreratara. Orduan, emozioa, elkarlana eta hirugarren berba bat ere gehituko nuke euskara. Bai, eta lekukoak ere hori pixkatxo bat erakusten du, ezta nola elkarrekin egiten dugun eskuz esku, bata besteari ardura, euskara, lana, ilusioa pasata. Hori da, lekukoa eskuz esku, oza, uste do, pare bat ordu badaramala lekukoa eskuz esku, amurrion hasi da, hola joango da marregunetan zehar Donostira heldu arte, eta hori da irudikatzen dauena, eskuz esku pasatzea, ardura, konpromisoa, eta aurtengo korrikaren lelua hori da, inzuzen ere ez, hitzekin, azken finean, hemen konpromisoak hartzeko garaia da, horreko korriketan eta baskatzen genuen klika egitea, euskararen alde agertzea, eta oingoan esaten duguna da, 22. tantora heltzea gure badugu, eta benetan euskarak herri honetan bere lekua hartzea gure badugu, partida hau irabazi behar dugu, eta partida hau irabazteko, hitzekin eta ekintzetik egin behar da. Ez da nahikoa esatea ni euskararen alde nago, ez. Zerbait gehiago egin behar da, ekintzak dira behar direnak, partida, euskararen partida hau irabazteko. Nik uste dut irabaziko dugula, baina horretarako ekintzak behar dira. Eta Euskal Herrian antolatzen den ekintzarik handienetakoa da korrika bera, Amurrion hasi da, ikus dezagun, goza dezagun, horrela hasi da. Hortxe ikusten dugu lekukoa. Mezua. Sartu du mezua. Bai, zeunkigarria da nune hau. Berehala abiatuko da, Amurrion hasi esan dugu, aprilaren 10ean Donostian amaitu arte 2000 kilometrotik gora, lehenengo zenbakiarekin dortxalarekin Maite eta Iñaki. Korrika! Maite eta Iñaki hortxe hartu dute lehenengo lekuk hori 2550 izango dira, 2550. Aurrera korrika, bagoaz! Hasi da korrika! Hasi da! Zeunkigarria benetan, Bai, lekuko hartu duen makumeare Bai. oso unkituta zegoen. Mertxe, zuk zer sentitzen duzu irudi hauek ikustean? Emozioa eta posa, eta gero Amurrioko lankideak ikustea hor, lekukoa, beraiek izatea eramaleak eta ikustea ze posa, 3 urteko lanaren ondorioz beraiek eramatea, eta arpegi horiek, nik uste dut, ni emozionatu eginaz berriro ere irudi horiek ikusita. Nik uste dut Euskal Herriko jende asko pasatu zaiona, ez? Osea, ia negarrezazteko zorian ere berriro gonaiz. Eta Mertxe, 51 urte zehazki pasa dira, oinatin korrika abiatu zenetik, eta oraindik ere Euskararen aldeko lasterketa honek emozioak eragiten eta sortzen jarraitzen du. Zalantza barik, eta nik esango nuke gainera edizio honetan, ondinok are emozio gehiago sortuko dituela. Gatozen egoeratik, 3 urte egon gara korrika barik, 3 urte azkenengo korrika egin zenetik, urtebeteko atzerapenarekin atera gara berriro kalera, eta gu nabaritzen dugu badagoela gogo hori elkarrekin egoteko, elkarri ukitzeko, salto egiteko, negar egiteko, barre egiteko eta elkartzeko. Eta hori guztia korrikarekin batera egiten badugu, oso ondo, eta
Hombre, egia da, gaur egun jendetzari dala, baina sarritanik atzera begiratzen dut, eta esaten du, bueno, hasierako korrikak ez ziren izan horrelakoak, osea, bueno, gauza asko. Irudiak ikusten ditugu hementxe, ez da? Eta aspaldiko korrikak dira. Hori da, eta zenbat irudi dauden horrelakoak, eta ez da inbeste jente ikusten, eta bar, nik uste do korrikak, korrikak eta aekak irabazi dauela urteetan, oso mezu inklusiboa emoten dauelako, eta lortu dugulako korrika danona izatea. Osea, aekak antolatzen dago, baina lehen esan dudan moduan. Osea, auzol lanean egindako ekimen bada, eta hori gero nabaritzen da. Denona izatea, besteak beste parte hartzailea delako, zema jende gartu dute du lekukoa eskuetan, urtero zema jende hartzen duen parte, deno daukagu inguruan bakarren bat, nik ere eraman nuen behin edo, ez? Egia esan, ez dakite, nik uste guk ez daukagu zelako datuak, eta oso gauza interesanti izango litzateke jakitea, edizio bakoitzean zenbat jente hartzen dagoen lekukoa, baina milaka dira, nire herrian, Elorrizon, 24 lekuko aldaketa egongo dira, eta badakit lekuko aldaketa bakoitzean 2 pertsona joango dira, osea, badakit 48 pertsonak ero, gutxi gora bera, ikutuko dute goizaldean lekukoa, eta hori jentia, urduri jartzen dago, emozionatu egiten du, gaur bertan ere etorri da baino gehiago, baina ni zer egin behar du lekuko atzerakoan, zer egin zuk ez, hartu lekukoa, gora lekukoa, eta hori bai euskeraz, bai zati horretan, eta gero ere. Zuk hartu izan duzu lekukoa, oso momentu berezian gainera hartu zenuen lekukoa. Azkeneko korrikaren amaierako zatian, Maialen Lujanbiorekin batera. Hori da, nik oso recuerdo, horremen oso ona daukat azkenengo korrikakoa. Momento pertsonala ere olakoa izan zen, nibanekien nire azken korrika izango zala aekaren koordinatzaile nagusi bezala, ez aekide bezala, ze oso pozinago nire herrian eta nire eskualdean korrika antolatzen, baina banekien azkenengo zati hori aekaren artezkaritzak egiten dagoena, nik egingo nuela berarekin, eta gero gainera, norekin eta Maialenekin, bera izan zalako azkenengo korrikako mezu egin zuena. Eta, ikustea plaza guztia hainbeteta eta hori, benetan, oso pozik, ez nigatik, nigatipe bai, baina ikustea zenba jente, euskararen alde ateratzen dan, eta, oso berezi, momento bereziak, ikusita ere, ondinoko unkitu egiten naiz. Zema jende, Zema jende, ikaragarria izan behar du, Maialenekin batera, jendetza hori gurutzatzea, eta zeuk esan bezala oso momentu berezian zuretzat, ez? Bai, eta gainera, ni beti izan dut, aekak eman didan beste, eta karguak eman didan beste kontu bat hori izan dela, aukera izatea lako momentu ukigarriak gozatzea, baina, nik arpegiak jartzen naban besterik ez harritan ez, baina, momentu horiek, eta nik uste dut gainera azkenengo kilometro hori aekarentzat, aeka osoarentzat oso berezia da, ze aekide guztiok egiten dugu, baina, onartu behar dut, azkenengo metro horiek eta Maialenekin, eta plaza horrela ikustea, eta mundu guztia txaloka, eta dinosu, Jesus, zer hau, oso pozik, eta oso momento unkigarria bai.